aurkezpenak itea tokatu zen gure muzik. Hemen nire ezkerretan Josu Labaka UEMako lehendakaria eta eskuita Jokin Uranga UEMako hezkuntza arduraduna. Eta nire nengoa, alaitz, Usumiko euskera zinegozia. Aurten UEMak gazteak euskararen inguruko kontzientziatzeko topaketak antolatu dituzte, ez da, lehenengoa dira, hirugarren aldia bada antolatzen dela, eta aurten berritasun bezala topaketa ibiltaria izango da. Usurbilaren hasi eta Arantzara, gero esplikatuko izkigu etapak eta zein herri izango dian eta izango dian eta euskara eta euskal kultura aintzat hartzen dituzten herriak izango dira aukerako, hori gero esplikatuko du. Usurbil UEMa herria da, 1997 eta esan dezakegu herri euskalduna edo behintzat ia euskalduna badala. Alegin desberdinak izan dira, lanlerro desberdinak izan ditugu, bai herritarrak euskalduntzen, erabilera, transmisio eta alako landuak, eta baita ere udal administrazioak asuntan euskeraz aritzea. Usurbil ia, esango nuke, erabat zaila den arren, ia euskera gutxez eitzen da udal administrazio bat da, eta hor UEMako kide izateak ere hortan garrantzi handia izan du. Lehen esan duten bezala, besteak beste erabileran azterketak ere egiten dira urtetik urtera, hor alegin berezia izaten da, eta hor kontzientziazioak eta transmisioak bere garrantzia du, ez? Hori, azkeneko urtean ere euskaraldi lotuta ikusi dugu, eta nik uste hor ere azken urtetako movimentu interesentetako bat ere horrek horren dudala Usurbil. Hori esan behar Usurbilek pozik hartzen dula gonbidapena, hemendikan abiatzea jarduera hau, eta topaketa hau, eta gazteak ere pozik hartuko ditugu, ez? Askotan, erabilera aintzat hartzen dugunean, edo fokoa jartzen dugunean, gazteak eta aurrak eta garrantzitsuak direla argi dakau, eta gazte hemen abituko dian gazte horiek ere, gusto ondiz hartuko ditugu. Eta noski, arrera hortan, edo Usurbilek duena ere, saiatuko gara eskaintzen, eta Usurbilek garbiok izan dugu beti, euskera zaigenean, euskal kultura zaigenean, kulturak ere ze garrantzi duen, euskal kultura horrek ze garrantzi duen, eta Usurbilen hori nik uste oso presente duen kontu bat dela. Horren aritikan, honea etorriko dira nahi, narria itzibilbidea erakutziko diegu, eta bertan isladatzen da oso ondo gaur egungo Usurbil ez da gaurko sortu, aspalditik datorren erentzi bat jasotzen dugula usteet, eta Usurbilek euskal tradizioa eta modernidadea, euskal kultura hori oso ondo uztartzen dituen herri bat dela esan genezake. 70ko hamarkadan Euskal Herrian bizitzan movimentu kultural guzti hori uste Usurbilek oso ondo jasotzen zula, eta gaur banaino nola transmititu da, nola bizi dugun, harria itzibilbideak oso ondo jasotzen du. Beraz, hasiera hortan guzti hori erakutziko diegu, eta ibilbide hortan elementu desberdinak hemen bertan kaskoan ditugun elementu desberdinak jasotzen dira, hasi Dima plazatikan, Udarregiren omenezko eskultura gintzan ondoren, Zumetaren murala ere hor daukagu, justu onduan, Mikel Laboaren plaza eta eskultura, ondoren Tapiaren murala, eta Askatasuna plazan hartze anaiak horre irudikatuta daude eta hori esplikatuko da, eta bukaeran Sagardoa, herri honetan ere garrantzi handia duen elementua Sagardoaren monumentuan bukatzen da. Orduan, ongi etorria emango zaie, bisita hori egiteko aukera izango dute, bertan euskal kultura, euskera, Usurbil bizkarran pixkatu beto izautuko dute, eta hortik horrea ibilbide
Omako kideekin izango dute. Gure aldetik, lehenko eta ben, eskarrak eman, Usurbilgo udalai, batetik topaketa, izango dugu, udaleko hauek antolatzeko non dago laguntzagatik, eta bigarrenik, baita ere, urte guzti hauetan, eta euskaran eta euskal kulturan alde eta defentsan, egiten nahi da lan guzti horregatik ez. Udaleko hauek ez aurten ibiltarik egiteko erabakia hartu da, eta Usurbilen abiatzea ez da kasualitate bat, ez neurri baten ere, ematen dizkuten errestasunez gaindi, uste dugulako badala, herri erreferente bat, bai herri bezala, bai udal bezala ere, ez euskara sustapen lan horretan edo, egiten nahi da lan guzti horregatik ez. Alaitzek aipatu du, ia erabat euskara funtzionatzen duen udal bat dela, horrek atzean urte askotako lana dauka, aurretik, lan guzti horren aurretik ere, badago erabaki bat eta badago determinazio bat ere, euskaraz funtzionatzeko nahi horren inguruak. Eta herri bezala ere, esan nuke, herri bizigarri aktiboa dela, eta ez da oinarrian ez euskara eta euskal kulturaren izate hori edo, bere egiten duen herri bat dagoela. Ez da, uste dut hor bai ez udal eta herrian arteko lotura horretatik, udal herri euskal kulturan ere ikusi dugu atzeraka bat gertatzen ari dela, eta zen bestean, urratxo hori eman behar dugula, aldundu behar galela, eta inertzia zer egiten dituen jokabideetan lortzen uzten baldin bagea, korronte orokorra nolabait eramango gaitu. Ez da, uste horregatik importantea dela, Usurbil bezalako herrietan egiten den lan hori ez erakustea, ikustea eta balioa jartzea. Esan dago azteko eta behin nintzen, eskerrak eman, eta zorri eman ere, egiten den lan guzti horregatik, bai herri mailan, bai udal mailan, Usurbilgo udala bezala, euskaraz funtzionatzen duten udalak edukitzea, eta ikusita ere administrazio publiko orokorrak nola funtzionatzen duen, garrantzitsua delako, bide bat egiteko, akzio lan hori egiteko, eta erakusteko ere posible dela euskaraz lan egitea eta euskaraz bizitzea. Eta horrekin lotuta pixkat, gaurko arrazoia edo, pixkat udalekuen aurkezpena edo horrek biltu gaitula ikusita, horren kokapen orokor bat egingo nuke ez, eta pixkat aurrez esan detan horretan miarrituta, baditu udalerri euskaldunak, udalerri euskaldunetan nagusiki euskaraz bizi, herri gora beran, bakoitzak bera realitatean, ze hori helduta, esan daiteke nagusiki euskaraz bizi gehala. Korronte orokorrak edo, bai erakusten zigun, atzeraka dala gertatzen daizela, bai ezagutzan, bai erabileran, eta zentzu horretan udalerri euskaldunak, etorkizunan ere euskaldun izan nahi baldin badegu behintzat, esan zenbait erabaki eta zenbait urrats eman behar zirela. Hainbat urrats, hainbat erabaki politiko hartu dira, baina horre elementua zen ere, herritarren alduntzea, herritarren sensibilizazioa, herritarren jabetzea ere zeintzen egoera, eta horren inguruan bide bat egiten hasi ginen ez, eta bide hori hezkuntzarekin lotuta abiatu zen nagusiki, hezkuntza proiektu sendo bat landu zen, hain dela 5 urte edo ez hasi ginela lantzen, gaur da eguna udalerri euskaldunetako haur gazte eta nerabe guztiek ikastetxeetan ere jasotzen dutela gaiaren inguruko lanketa bat egiten dela eta horren inguruko bat elementu barneratzeneko ahalegin hori edo egiten dela, eta horren lotuta ere, hezkuntzaz formalean, urratsa ematea planteatu zen, orain 3 urte topaketa bat egin hasi ginen, moziratzen zela ikusita eman genuen udalekuetarako jauzi hori, udalekuak ere oso ondo atea zian, eta horren beste urratz bat ematea planteatu da. Norabide berean esango dugu, pixkatez, trinkotzen, sendotzen dijoan proiektu bat dela, garrantzitsua dela ere, udalerri euskaldunetako gazteak elkarrekin harremantzea, seguru asko bizipen antzekoak ere izango dituztelako, eta ezberdinak dituzten horiek ere konpartitzea aberasgarria ikusten dugulako, eta zentzu horretan, topaketa hauen helburua ere bada, Usurbil, Oiartzun, bera edo Arantzako realitateak ezagutu eta bertan egiten den lan hori, eta euskara eta euskal kulturaren transmisio horretan sakontzeaz gainera, arrasarri hori eta indartzea, eta gazte horiek behintzat ez bizi duten egoera horretaz nolabait aldundu, eta jabetu, eta gure aurreko benalda horiek gurekin egin duten bezala ere, transmisio hori nolabait daramatzen. Hori apizkaten proiektuaren helburua, uste badala proiektu
proiektu bat, urtez urte sendotzen dijoana, eta gure aldetik gazteak gonbidatu, dela euskaldunetako gazte guztiak, bertan parte hartzen. Eta jo, momentu disko zehaztatuko. Bai, eguerdion, bai alaintzek eta bai Josu esan duten bezala, hori da helburu ez da. Saltoren helburu da, gure gaztiek, gure udalerrietako gaztiek, inertzia horretik, kontzientzia horretan pasatzie, salto bat ematie, eta jabetzie egiten dutenak eragin handia daukela Euskal Herrietan, euskerien herrietan, ekosistema horretan ez da. Hirugarren urtie jarraile da topaketa hauek antolatzen ditugula, esperientzia bat hartzen ari gehan arren, oain oso berriek gea, eta berriek izetien gauzei interesantiena da, ikusten deula, urrengo urtea behira zer egin behar den edo zer egin nahi den, eta batez ere zer egin nahi ez den eta zer ez den egin behar ez da. Orduan, oain arteko egizet die Orion eta Sastarrainen, eta gure helburuek betetzen ikusi ditugun arren, ez du nahi isolatuta egon. Piskat, salto egin nahi dugu mundura, ikusi gaitzaten, ikusi ezagun, ezagutu gaitzaten da ezagutu dezagun piskat ezagutu ditzagun errealidade ezberdinek, bai? Hortako, egokilena iritu zaigu, egitie azkenien ibilaldi bat, 5 egunetakoa, azkenien hibrido bat izangoa ez da izango egunero ibilaldi bat, baina antolauden guzti hau azaltzea abantxe dugu, bai? Lehenengo egunien, ekainien 26-en, Usurbilen abilauko beha, alaitzak esan duen bezala, Usurbilen ibilaldi hori egingo dugu, bertako realidadea ezagutzeko, eta Oiartzunen iritsiko beha. Oiartzunen ere, bertako herriko taldiekin, herriko gaztiekin, ekintza pila bat egin ditugu, azkenien gure helburu bezalako leku batea iritsi eta ikastolan sartu, afaldu, lo eta isolota bizitzien. Herritiekin, harremanetan egotie da, udaleku hauen edo topaketa hauen helburuen. Beraz, Oiartzunen ere, herritiekin batea ekintzak antolatuko ditugu. Urrengo goizien, kainako 27-en, ostegune, Oiartzunik bera jongo beha. Beran ere gauza beha, bertako herritarrakin harremanetan jarraituko dugu, eta urrengo goizien izango da azken etapa edo. Beratik arantza izango da. Arantzako gaztiekin edo herritarrakin ere hainbat gauza egin ondoren, ja azkeneko 2 egunek bai bertako aterpetxien pasako ditugu hau da. 28 iritsi eta 30 arte, arantzako aterpetxien egon dugu. Antolaketa guzti honek azkenien bere lan bat eskatzen du, guen batik buru-belari jarrita gaude honetan, baina bai eskerrak emanen izkidekela Usurbil bera Oiartzun eta Arantzako udalei, behaien aportazioik gabe noski ezinezko izango litzatekelako uniformi emati ere, ezta? Orduan, oso harrera horrela eukide udanien, eta aurrera ere lankidetza hortan dudei ez dut egiten, inoiz ahaztuko ez ditugun topaketa batzuk antolatu ditugula. Beraz, eskerrak, eta azkenik, gaztiek animatzea, 14tik 18 urte bitarteko gaztientzako izango da, hau da, DBH eta 4 eta batxiller 1 eta 2 adinetan dauden gaztientzako, eta izena emateko 2 modu daude. Hau da, UEMara deitzea, 942-8 telefonora, edo bestela e-mail bat idaztia, bakoitzen izena bizen eta telefonoko zenbakia jarriz. Eta e-mail horren helbidea da, korreo elektroniko horren helbidea da, hezkuntza@uema.eus. Nire aldetik besterik ez, eta eskerrik asko.